Arratsaldeon guztioi, mila esker gaur arratsaldean bertara gerturatu zareten guztioi. Gaurkoan, dakizuen moduan, erremonte txapelketa jokatuko dugu. Eta erremonte txapelketa bi final erdiz eta final batez osatuta egongo da. 3 partidak 20 tantura jokatuko dira. Beraz, lehenengo partida hau 20 tantura jokatuko dute. Gaurkoan, lehenengo partidan Gorriz, Urriza eta Zubiri. Eta Urkinez, Segurora eta Juanemia. Esan bezala, gaurko lehen partida irabazten duenak jokatuko du arratsaldeko 3. partida finala izango dena. Eta partida tartean, txanda dantzapaleak bi dantza eskeniko dizkigu. Zorte hori.
Kaixo, Arratsaldeon. Hasteko